kontatan bizi zara egunerokoan. Euskaraz, senarrarekin euskaltegira 2002an barnetegi batera joan ezkeroztik euskaraz bizi gara. Eta noiz, zenbat eta norekin egiten duzu euskaraz, normalean? Bueno, seme alabekin, senarrarekin, eta batez ere orain arte klaseak ematen ditun lanbideziketan, euskaraz ematen ditun. Justo langilekin edo beste irakaslekin, eta orain bizitza berri honetan dakitenekin euskaraz eta ez dakitenekin barreraz. Gertatu izan zaizu euskaraz hitz egiten hasi gazteleraz, eta gazteleraz egiteko eskatzea saltoki, enpresa edo administrazioan? Noizbait bai. Noizbait gertatu zaitak akaso administraziora joan eta hasi euskaraz konturatu ez dakila edo pertsona horrek atenditu harretan dagoen pertsona horrek esaten baldin badizu euskaraz ez dakila aldatu egiten duzu. Bai. Eta nola erreakzionatu duzu? Orokorrean ondo erreakzionatu dut, ez dut nire eskubide, hizkuntza eskubideak bermatuta ez daudela. Gero ere askotan da jarrera, pertsona horren jarrera. Jarrera desegokia baldin bada, gaizki sentitzen zara. Jarrera humila baldin bada, bueno, pentsatzen duzu, bueno, denbora badaukazu ikasteko, ez? Eta kontrakoa gertatu zaizu noiz baiten euskaraz egin behar izatea beste horrek gazteleraz ez dakila? Ez, hori ez ari gertatu. Bueno, baditut esperientziak nire osabak adibidez, osaba hartzaia zen osaba, beti juten zen medikoaren gana bere arrebarekin etzekilako erderaz. Eta hori ezagutu dut, zer dan hori. Edabideen inguruan orain, euskarazko zein edabide irakurri ikusi edo entzuten duzu? Ba, egia esan, ikusi, ikusten dut gutxi, ez naiz telebista zalea, orokorrean teleberri ikusten dut. Albisteak, Euskadi Irratia eta Radio Euskadi entzuten dut. Irakurri gutxi gora bera biztazo bat denei ematen diet, prentxa guztiak. Garai batean Berriako arpidetza, arpideduna izan nintzen, orain ez naiz arpideduna, baina aldizkariak ere Elhuyarrekoak eta gustatu izan zaizkitu, batez ere artikulu espezifikoki lanbide heziketako irakaslea naizenez, batzutan hartu izan dituz hango artikulu batzuk. Langabezia orain, baduzu gertu langabezian dagoen norbait? Gertu, momentuz ez, sorionez, baino euki izan ditut, noski, euki izan ditut. Eta zer esaten zenien edo zer esango zenioke orain lana ez duela aurkitzen esaten dizuen pertsona horri? Ba, gure esku dagoela, datorrengo irailaren 25ean, gure esku dagoela bozkatzea enplegu, denon artean enplegu egoki bat lortzeko, eta gure asmoa zindagizuet, gure asmoa enplegua lortzea, sortzea da, eta denentzako aukera bat, eta aukera berdintasuna denentzat. Garraio publikoa erabiltzen duzu edo erabili izan duzu? Erabili izan dut, karrera, bueno, unibertsitatera joaten ginenean, garraio publikoan joaten ginen, eta 24 urtekin atean nun gidatzeko baimena. Urte askotan garraio publikoan mugitu naiz, egun kotxea daukat eta kotxez mugitzen naiz batez ere distantzien gatik. Toki batzuetara juteko ez baldaukazu garraio zuzena, normalean kotxez mugitzen naiz. Erabili izan duzunean nola defendituko zenuke zerbitzu hori? Gure garaian trena nahiko eraginkorra zen, autobusak hainbeste ez nituen hartzen, baina bueno, ez zegoen gaizki. Sare sozial, Twitterra. Zuk idazten dituzu edukiak, sare sozial kontuetan? Ez, normalean beste batek eta nik superbizatu egiten ditut, aztertu egiten ditut. Erosketak zuk egin behar badituzu, non egiten dituzu? Orokorrean gustatzen zait merkatura jutia, eta bizikletaz joaten naiz Zarauzko merkatura. Egun ja, demora gutxi dudanez, egia esan beste batzuk egiten dituzte. Baina gustatzen zaigu, adibidez, aste bukaretan familian
merkatura joatea eta han ezagutzen gaituzten arraindegiko dendarien gana edo arategira, bueno, hartu eman gertukoa delako. Beti etxe edo marka jakin bateko produktuak erosten dituzu edo zeren arabera egiten dituzu erosketak? Orokorrean badaude gauza batzuk zehatzak, baino ez naiz. Gehiago gustatzen zaidana da naturaltasuna. Naturaltasuna eta gehiago begiratzen dudana da ez dezatela uki aditibo gehiegi, azukre gehiegi, gatz gehiegi eta barreta bar. Honekin harremana dakan galdera bat, jaiegunak zertarako dira? Jai egiteko edo erosketak egiteko? Ez, jai egiteko noski. Kulturaren, ze liburuari zara irakurtzen? Ze liburuari naizen irakurtzen? A ber, momentu hontan ez daukat libururik mai gainean. Ez, bueno, bai, bai badaukat. El lenguaje positivo. Bai. Aspaldi irakurri gabe daukat, baina bueno, bai, el lenguaje positivo. Eta, gero beste batzuk ere baditut, El factor humano, John Carlinena, askotan errepasatzen dudana, Elsa Pulsetena, ja ez dugu horatzen izen burua, baino aholku askok bideratzen dizkit, eta noiz behinka errepaso bat ematen diot. Bueno, hortik antzear asko eta auskatasita, baino egun denbora askorik ez daukadanez bukatu zinean. Eta ora, kirola eta lurraldetasuna uztartu nuen galdera bat. Zure ustez, zein izan beharko luke Euskal Herriko ereserki nazionala, aukera batzuk, ematearren? Gora eta gora, Euskal Gudariak, Gernikako Arbola, Ikusi Mendizaleak, Txoriak txori asko gustatzen zait. Eta Ikusi Mendizaleak ere bai. Oia, bestik ez, eskerrik asko. Osanda.